Bueno, ariketa honetan ikusiko dugu mandrinaketa hasiera batean, eta gero abelanaketa eta txaflanak nola egin, alakan nola egin. Bueno, eginak hau aire pareza horrekin hemengo desbastea, Z-10, Z-20koa, eta zuloa eginak hemengo 2,5koak. Bueno, ondoren, engo dugu puntu honetan, zulaketa, operazio aniztunekin, o prozeso aniztunekin, edo prozesos múltiples, hortarako ingo duguna da. Lehenengo, 35ko broka, ondoren emango dugu bi plakekoa mandrinaketa desbasterako, eta azkenikan 40ra bukatuko diguna. Zulo berdina. Etengo dugu zuloak, arrastratu, eta hemen esango diogu. Alde batetikan. Hasi dela 0an, eta bukatu ezala -30an. Eta beti jarri behar dugu brokaren diametroa hasten den lekua. Piezak 30 mm dauzka, milimetroa gehiago pasatzen gara. Eta listo. Kasu honetan broka handia da, igual interesentea izango litzake broka handia da, pikarronpe birutaz. Orduan egingo dugu, sakonduko ditugu 10 mm eta erretiatuko da milimetro bat, eta ostea segituko dugu beraka. Noiz erabiliko dugu pikarto fuera? Diametroa txikia denean eta sakonera oso handia. Adibidez, 10ko broka batekin 60 mm zulatzea. 10 mm broka batekin 60 mm zulatu behar ditugunean, esango dio pikarto fuera. Zer ingo du kaso horretan? 10 mm sakondu, hasieraraino joan. Gerturatu azkarrean, segi 10 mm gehiago, kanpora atera. Biruta ebakuatuaz, ateraz. Bueno, izten dugu. Urrena, berdin, esaten zulaketa mandrinatzekoarekin, desbastean, eta berdin, hau pasatuko dugu -30. Itxiten dut. Homen ez dagoen beharrekan pikarto fuera o pikarronpe birutaz, hau zuzenean handitzen du, diametroa 35etikan, 39 erdira. Eta azkenik, berdin, naiz eta mandrinaketa izan, zulaketa bat bezalaxe da. Zet, beha jartzen zuen, eskariadorekin pasako gain du bezala, berak hautatu du, avance entrada, avance salida. G batean sartzen da, G batean ateratzen da. Eta, egingo diguna da, -30 arte, 40ko mandrinaketa fin horrekin pasatu. Eta iniziar. Eta hori da, 3 operazioak batera. Selekzionatzen ditut, basurara. Urrengo pausoa. Daukaguna da, abelanaketa eta alakaketa. Baina hori baino lehenago inbarko duke bigarren erreminta honekin, ze operazio violentonak, bai, pieza mugitu ezaketenak brokakin zuloa itea dira, eta ja bukatu ditugu, orduan ingo duke bukatu inguraketa hau, eta bukatuko duke inguraketa hau. Bueno, orduan hartzen dut 15koa, inguraketa, kontorno, eta ingo dugu 0tika -10. Preferís su programa fuera, redondeo fuera, kompensazioa bai, eta estoka batez. Orduan, leku garbi batean sartu, hemen adibidez, kanpotik, ezkerrerantz, G40 batean. Eta iniziar. Urrena berdina, hemen, kanpotik, ezkerrerantz, baina aldatuko dugu, eta izango da, -10etikan, -20ra. Izten dut, eta iniziar. Bueno, bukerak egin hauzkagu. Urrengo pausoa. Eingo duguna da, abelanatu hemengo zuloa eta hemengo zuloa. Bale? Ze gertatzen zaigu, dakagula justu abelanatzeko diametro oso justukoa. Jarriko dugu, naiz eta hor planan 16 jarri, hemen 20koa. Errexo egiteko, posible da itea baina. 20koa jarriko dugu diametroa. Eta esango dugu, abelanatu nahi dugula hemengo hau eta puntua berdin da, puntua edo zuloa. Eta arrastatu erremintori eta esango dugu zuloa egin. Importantea, -10ean hasten da eta nik egin nahi dudan huella, bai, hemen diametro jartzen duen ontakoa, bai, esango diot 16koa egin nahi dudala. Eta bera kalkulatzen du bere punta zema sakondu behar den. Ez da gehiago kezkatu beharrekan. Guk gure kasuan kezkatu behar du
erreminta erretiratzea, Z5, Z5, retraer, Z5. Eta abelanaketa ingo digu diametro 16koa. Iniciar. Baina ikusiko dugu, bat, inguraketak, eta baina hemengo abelanaketa ingo digu, eta hemengo abelanaketa. Garbi da? Hori esan diogu hemengo atal honetan. Hemengo huei hau zenbatekoa nahi dut, 16koa egiten dit. Hori da, alakak, abelanatuak egiteko era. Goazen alakak egitera. Aldatu egiten da pixka bat. Inguraketak inin berra uzkagu, bai, etengo dugu, alaka honi barrutik, honi kanpotik, eta gero beste ikusiko du nola egin. Bueno, azten naiz kanpokoa egiteko. Hortarako, ingo duguna kontorno hartu, kontorno arrastatzen dugu, eta esan behar, nun azten naiz ni. Zeroan. Zenbateko ingurua daukanik txaflana egiteko. Ikusten zemengo altura hau, hor dazkau 6 mm. Bueno, altura erabiliko kontakto egitekoa -3. Hemen sarrera tangentziala, 0, kompensazioa radioarena, eta esango dio, honi egin nahi diot. Kanpotik, ezkerrerantz. Eta iniziar ematen diogu. Bueno, ikusi ze, hor, brillo txikiatu du, urratu du, baina ez digu alakarikan egin. Bueno, berdin zait, hemen gehiago sakontze baldin maiot, -5, rehacer. Zeren berdin egingo digu. Ikusten ze, hemen hori puntxu bat badauka, baina ez da sartzen barrua. Eta minusa, nahi duen guztia esan barruaka sartzeko, baino txaflanik ez digu egiten. Zerren beharrako txaflan egin alizateko? Zona de kontakto, -3, eta hemen behartu behar dugu estokean, pareta den horretan, bai, adibidez, -1 milimetroa sartu da dela barrura. Eta orain egiten du, alaka, batekoa, milimetro bat barrua sartu delako. Ulertu da? Bai, orduan, ingurua kontaktokoa, eta forzatu behar dugu estokean negatiboan alaka egin ahal izateko. Berdin ingo diogu hemengoai, hemendik, ezkerretikan, eta iniziar. Eta horrela barruko egiten digo. Hemengo egiteko. Selekzionatuko dugu, kanpotik, hemendik. Eta, importantea, planoa nun hasten garen da -10, -23. Ze hori dago -10. Eta iniziar. Eta alaka ingo digu. Bueno, ze gertatu gaizki, zerbait gaizki bota jot? 13 barkatu. -13. Rehacer. Oain ikusten ze, dena alaka zegin da. Vale? Importantea da esatea, nondik noa. Hemen, -10-etikan, -13. Zemen jartze baldin mazio 0, eta -13 joateko, berdin zaizen goien egingo digu txaflana. Goiko planoan, erreminta 13 sakonduaz. Baina goien egingo digu ertzarekiko. Izten dut, azkenekoa, hemen ingurak eta bekoa. Hemen, noski, hemen ezin detein. Vale? Esango diogu, hemen, kanpotik, ezkerrerantz, eta kasu honetan bai izango dela, azaler hori -20, -23. -23. Izten dut, eta esango dioguna da, lauki beltza, lerronetan, eta puntu beltza, hor gutxi gora era. Jungo da handikan barrena, eta hemen bukatuko dugu. Hemen hasi, hemen hasten da, eta bukatzen du hemen. Eta esango dugu iniziar. Eta ikusiko dugu, koska egiten digun ala ez. Koska egiten digu hor. Ikusten da, erremintak, puntutxoa, pixkaz auskalde xo mutxu behar. Ara xo, eta hona xo. Rehacer, eta probatu ingo dugu. Eta falta dena, limarekin. Hor ez dago beste aukerarikan. Ezin da erreminta batekin egin. Vale, eta hemen,
Ze pasa da? Berdina. Bai, orduan, nahi eta nahi ez, inberrak hau bukera bizatitan bat hemen, rehacer, eta gero beste bat hemen hasita, kanpotik, onantz, bestea hemen bukaturik, iniciar. Eta ajustatzen joan gineake, erremintakin, hoi ez jateko. Ikusten da? Bueno, hau izango litzake era abelianaketak egiteko, bai? Eta gero alakak egin alizateko. Hau visualizatu nahi baldin baditugu koloretan, posible dugu hemen inguru urdin honetan eskuineko botoia, eta jarri modo color operación, eta esan genze por cortes, baizik eta erremintakiko, erreminta bakoitzekiko kolore bat jartzen digu. Identifikatzeko, bukaerak eta eman dizkiogula, pasanteak egin ditugula, alakak egin ditugula, abar eta bar. Listo.